egitea da. Hartzea, ematea da. Osakidetzako 55.000 langileek bozka eguna dute gaurkoa. Hauteskunde sindikalak burutzen ari dira momentuotan eta 355 ordezkari aukeratuko dira prozesunen bitartez. Egun, Satxek du ordezkaritza zabalena 78 kiderekin. Azken hamarkadan gauzatzen diren lehen hauteskundeak dira azaroaren 28 honetakoak. Eguerdion. Nafarroako talde memorialistek pasaden astean ezagutzera emandako erorien monumentuaren eraldatze plana gaitetsi dute eta beronen erabateko eraispen aldarrikatu dute. Planteamos que legalmente hay que derribar el monumento por la ley de memoria histórica, porque este monumento está contemplado como un elemento franquista y dentro de la ley todos los elementos franquistas deben desaparecer. Indarkeria matxistaren zantzua are gehiago sakondu da Euskal Herrian azken orduotan. Alde batetik, 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute Agurainen, adin txikiko bere bikoteoia bortxatu eta aldentzea agindua errespetatu ez izanagatik. Horrez gain, Donostiako auzitegi batean, fiskaltzak 40 urteko zigorra eskatu du gizon batentzat, bere bikoteari tratu txarrak eman eta bortxatu izana egotzita. Gainera, Nafarroan, 4 urteko kartzela zigorra ezarri diote gizonezko bati, Iruñerrian jasotako eraso bat dela eta. Eguerdion guztioi eta ongietorri aste honetako eguerdiko azken albistegira. Nafarroako talde memorialistak ez datoz bat Iruñeko erorien monumentuaren eraldaketa planarekin. Pasaden azaroaren 20an, eraikinaren kupula eraitsi eta lekua Maravillas Lamberto interpretazio zentroa bihurtzeko plana eman zuten ezagutzera erakunde publikoek. Talde memorialistek aldiz, erorien monumentuaren erabateko eraispena eskatu dute. Erorien monumentua eraistearen aldeko plataformak elkarretaratzea egin du Iruñeko udaletxe plazan, erorien monumentua eraistea eskatzeko eta alderdiek sinatu berri duten akordioa salatzeko. Aurreko astean egindako agerraldian, erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteen plataformak hitz gogorrekin kritikatu zuen PSN, EH Bildu eta Geroa Baik hitzartutako azken akordioa. Izan ere, erorien monumentu fascista mantentzearen alde egin dute 3 alderdiek, haren esanahia era berrituko dutela promestuz. Eraikin frankistak botatzeko eskaera jasotzen du memoria historikoaren legeak. Legeari eustea eskatu dio talde memorialistak gobernuari. En este caso, el tripartito, suponemos que sorprendido por esta iniciativa, ha salido con el acuerdo es una chapuza, de mantenerlo para siempre tal y como está, no, haciendo unos pequeños cambios, un pequeño maquillaje, pero manteniéndolo. Y nosotros no estamos de acuerdo por la forma que se ha hecho y porque además legalmente ese edificio debe ser derribado automáticamente. Hildorretan gogorarazi du duela hilabete eta erdi idatzi bat helarazi ziotela udalari, baina oraindik ez zietela erantzunik eman. Gaineratu dutenez, jaso zuten lehenengo albistea akordioaren sinadura izan zen. Eraikina bere horretan mantentzea, makillatzea dela iruditzen zaie. Alboratuta sentitu direla adierazi dute, ez baitute haiekin hitz egin akordio horretara iristeko. Hilabete asko dira haiekin biltzen ez direla. Iruñeko udalaren erantzuna espero dute, argi utziz eraispenaren alde irmo eginen dutela. Ernairi ezarritako isunen aferan, Gazte Abertzale taldeak aurkezturiko 133 helegitetako 2 aztertzen hasiko dira gaur. Ia 300.000 euroko kolponek ataka eta gora oso larri batean gogatzen duela antolakundea, eta guretzat honek erantzuten dio segurtasun saila eta sailburuen partetik ernai politikoki anulatzeko daukaten asmo argi bati. Prozesu judizial zabalduko dugu. Kontentzioso administratiboan helegitea aurkeztu dugu izun hauen aurka, eta prozesuaren bitartez saiatuko gara hauen modu kolektiboan planteatzen eta
hau salaketa modu artikularen eta norbanako gisa aurkeztu behar badira ere, ostean prozesua modu kolektiboan aurrera eramatea da gure helburua. Euskal Autonomia Erkidegoak kostaldearen eta zinema eta ikusentzunezko ekoizpenen kudeaketaren eskumena hartuko ditu bere gain datorren abenduaren 16tik aurrera. Halaxe adostu zuten atzo Imanol Pradales lehendakariak eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteak Moncloan izandako aldebiko lankidetza batzordearen bileran. Gainera, gaurtik aurrera ere, aldiretako tren zerbitzuaren eskumena Eusko Jaurlaritzapean egongo da. Aroztegiko auziperatuei elkartasuna adieraztearen bidean, manifestaziorako deia egin zuten asteartean hainbat herritarrek. Ekimena datorren otsailaren batean burutuko da. Indarkeria matxistak ez duetenik tamalez Euskal Herrian ere eta azken orduotan 3 kasuren inguruko berriak izan ditugu. Agurainen, 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute. Donostian berriz, fiskaltzak 40 urteko zigorra eskatu du gizon batentzat eta azkenik Nafarroan 4 urteko zigorra ezarri diote gizonezko bati Iruñerrian egindako eraso batengatik. Indarkeria matxista kasu ezberdinengatik Aguraingo eta Iruñerriko 2 erasotzaile espetxera bidali dituzte eta Donostiako beste bati 40 urte eskatu dizkiote. Agurainen bikotekide ohiari sexu erasoa egitea egotzita atxilotutako gazteari espetxe zigorra ezarri diote. 19 urteko gaztea Agurainen atxilotu zuten hainbat delitu egotzita. Lesioak eragitea, sexu erasoa egitea eta bikotekide ohiarengandik urruntzeko agindu judiziala urratzea. Atxilotua lehenago ere ikertu zuten bikotekidari tratu txarrak emateagatik biktima berari Gasteizko emakumeen aurkako indarkeriaren arloko epaitegiaren esku utzi dute eta hark behin-behineko espetxeratzea agindu du. Bestalde 4 urteko kartzela zigorra ezarri diote beste gizon bati Iruñerrian izandako eraso batengatik. Nafarroako auzitegiko 2. sekzioak 4 urteko kartzela zigorra ezarri dio Iruñerriko herri batean bikotekideri tratu txarrak emateagatik. Epaian frogatutza jotako egitateak honako delitu hauek dira. Ohiko tratu txarren delitua, ohikoa ez den tratu txarren delitua eta sexu erasoen delitua. 45 urteko auzipetuak ezingo du biktimarekin harremanetan jarri, ez darengana hurbildu ere 9 urtez 400 metro baino gutxiagora, eta gainera zaintzapeko askatasunaren neurria bete beharko du beste 8 urtez. Aguraingo eta Iruñerriko 2 kasu ez gain fiskaltzak 40 urte eskatu ditu gizon batentzat Donostian bikotekidari tratu txarrak ematea eta bortxatzea egotzita. Besteak beste honako delitu hauek leporatu dizkiote. Donostiako etxebizitza batean elkarrekin bizi ziren bitartean bikotekidari tratu txarrak ematea, jipoitzea, iraintzea, heriotza mehatxuak egitea eta bitan bortxatzea. Donostian gertatu zen 2023ko apirila eta iraila bitartean. Espetxe zigorraz gain fiskaltzak eskatzen du gizona ezin izata biktimarengana hurbildu ez da harekin harremanetan jarri ere 36 urtez, 21.000 eurorekin konpentsatzea eta espetxetik atera ondoren 10 urte zaintzapeko askatasun egoeran egotea. Sexu indarkeriari jarraiki, aste honetan sexu jazarpenak salatu dituzte Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioko hainbat ikaslek. Bertako irakasle baten aurkako akusazioa da berau.
Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioko 100 ikasle inguruk eserialdi bat egin zuten eraikinaren atarian, indarkeria sexista eta zenbait irakaslenganako jarrera desegokiak salatzeko. Ikasleen ordezkariek komunikabideen aurrean azaldu zuten jasandako jazarpen egoerak bai ikasgela barruan. Heldu zen momentu bat non nik entzun nituen komentario batzuk ezin zirela, jasazinak zirela. Eta hor da guztiok konturatzen garenean benetan komentarioek oso ofensiak izan direla, baina beti danik. Heldu da momentu bat non batu gara guztien artean eta esan dugu onarte. Manipulatuta ere sentitzen garela, ez? Zara ohartzen benetan arazo bat dela. Ai, eske zuzara la favorita, edo ai, beste guapzaren, edo adibidez festetan, de repente, irakasle bat agertzea gure artean. 3 irakasle salatu dituzte. Lehenengoari salaketa jarri zioten polizian eta kargua kendu diote. Gainera, gizon horren kontrako salaketa aurkeztua dago Espainiako poliziaren aurrean, sexu delitua egotzita. Auzia martxoan salatu zuen biktimak, baina urrirarte ez dira kautelazko neurriak hartu. Ikasleek salatu dutenez, tarte horretan irakasleak eskolak eman dizkio biktimari, horietako batzuk banakakoak, honek dakarren egoerarekin. Bigarrenak berriz laneko baja du, 120 ikasleek babestutako kexa formal bat du eta hezkuntza ikuskaritzan espediente bat izapidetzen ari dira, ikasgelan eta ikasgelatik kanpo egindako iruzkin sexistengatik eta jarrera desegokiengatik. Kontserbatorioko zuzendaritzak bat egin du ikasleekin. Beste irakasle baten 3. kasu bat dutela adierazi dute. Duela urte batzuk antzeko arrazoiengatik bertan bera utzi zutena eta berriro ikastetxe barruan dagoena. Ikasleek eskatu dutenez, protokolo zorrotzagoak egin beharko ziren. Neurriak erradikalak izan daitezela eta pertsona horiek ez dezatela jendaurrean lan egin eta zentrorik alde egitea eta beste inon lanik ez egitea nahi dutela gehitu dute. Hego Euskal Herriko gazteen ia 60%k suizidioarekin loturiko pentsamenduak izan ditu. Halaxe islatzen du Gure Geroak argitaraturiko txostenak. Plataformak 3700 gazteren osasun mentala aztertu du. Aita Mari euskal itsasontziak beste erreskate bat gauzatu du Mediterraneoan. Oraingo honetan, 33 pertsona salbatu zituen pasaden ostiralean Libiako erreskate eremuan. Yes, keep calm guys, keep calm, okay? We are here for help. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. How many people? How many people? How many people? Okay. Dos. Tres. Largamos un momento. Cuidado la pompa, cuidado la pompa. Por ahí no.
Hauteskunde eguna gaurkoa Osakidetzan. 55.000 langile baina gehiagori luzatu zaie bozkatzeko deia, euren ordezkari sindikalak aukeratu ditzaten. Anbis enpresako arreta zerbitzua 10. greba eguna burutzen dabil. Gasteizko urak kudeatzen dituen konpainiako langileak pasaden azaroaren 18an abiatu zituzten mobilizazioak. Gasteizko urak kudeatzen dituen Anbisa enpresako arreta zerbitzuko langileek greban jarraitzen dute azaroaren 18tik ela sindikatuak deituta. Grebaren jarraipena 100%koa izanik, arreta zerbitzuko langileek euren egoera prekarioa salatzen dute eta lan baldintzen hobekuntzak eskatzen dituzte. Hitzarmen prekarioak dauzkate, 1.100 euro irabazten dituzte hilabetean, esan daiteke gutxineko soldata irabazten ari direla, lehenago 10 langile zeuden, gero 8, gero 7, orain 6 langile daude eta gero eta lan karga gehiago dago. Eskatzen ari garena da langile gehiago, eskatzen ari garena da lan ordu gehiago eta horrekin gasteiztarrentzako zerbitzu hobea. Grebaren lehen egunetik langileen legez kanpoko ordezkapenak egin direla salatu du elak. Udalari langileen greba eskubideak urratzea leporatuz. Grebaren lehenengoko egunean konturatu ginen Anbisak segurtasun pribatuko kide bat kontratatu zuela. Segurtasun pribatuko kide horrek egiten du langileek egiten duten lehenengo kriba, lehenengoko lana, eta baita Anbisako langile propioak ere egin dute arreta hori. Hori da greban dauden langileen ordezkapen ilegala eta lan ikuskaritzan salatu dugu. Guretzako hori greba eskubidearentzako urraketa larri bada eta horregatik dago lan ikuskaritzan salatuta egonda ikuskaria, ikusiko dugu zer esaten duen txostenak. Adierazi dutenez, langileak dagoeneko Anbisaren arreta zerbitzua daraman enpresarekin harremanetan egon dira. Hala ere, Gasteizko udalaren berririk ez dute jakin oraindik. Egon da aurrera pausu txiki bat, azpikontratatuko enpresa bai jarri da kontaktuan gurekin, baina oso urrun dago eskatzen ari garenetik. Ulertzen dugu enpresak ezin duela edo ez duela pausurik emango udalaren baimenik gabe, beraz, hemendik dei egiten dugu Gasteizko udalari behingoz pila jartzeko eta gatazka hau konpontzeko. Gauzak horrela eta Gasteizko udalak ez baldin badu aurrera pausorik ematen, Anbisako arreta zerbitzuko langileek greban jarraituko dute abenduaren 15 arte. Greba luzatzeko aukera baztertu gabe. Nazioartean, Frantzian zehazki, Pelikot kasuko fiskaltzak ezagutzera eman ditu jada akusatu bakoitzarentzat eskatuko duen kartzela zigorra. 4 eta 20 urte bitarteko eskaerak ezarri ditu organo judizialak.
Europako Parlamentuak atzo onetsi zuen Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidentearen lantalde berria. 26 komisarioz osaturiko taldea da eta datorren igandean hilaren batean ekingo dio bere egitekoari. 370 parlamentarik bozkatu zuen von der Leyenen taldearen alde, 282 aurkako bozka adierazi zuten eta 36 berriz abstentzioaren aldeko hautua egin zuten. Benito Lertxundik agur esango dio musikaren munduari. 60 urteko ibilbide artistikoaren ostean, erretiratzeko erabakia hartu du oriotarrak eta hala jakinarazi zuen atzo goizean Gernikan eginiko agerraldian. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Benito Lertxundik agur esan die oholtzei 6 hamarkadetan izandako ibilbide oparoaren ostean. Nire baitan ja erabaki hartua zegoen eta bildu nituen nire bide lagun izan diren eta izan diren musikari eta tekniko eta guzti hori bildu nituen eta hartu nuen erabakia botanien. Erabaki nuen 60 urteko kantagintzari amaiera ematea. Usteko erabakia zergatik hartu nuen? Bueno, ez nizelako ja sentitzen. Publiko bizitza bat egiteko eta kontzertuak eta ematen segitzeko eta gora bera guztiekin eta zailtasun guztiekin. Baina behar da, alako nolabait esateko, behar duzula hori. Baina behin eta aliatzen denean, eta noizbait aliatu egiten da beti, aliatzen denean, ja, ez zaudela egon nahi zenduken moduan, oberena da moztea. Eta nik moztu urte honen hasieran egin dut, baina mozten hasi nintzen duela urte segurenik. Orioko bardoa beraz ez da oholtzetara itzuliko, baina ez du baztertzen musikarekin edo sormen artistikoarekin harremanean jarraitzea. Eta horren erakusle, gaur aurkeztu duten Benito Lertxundik Gernika kontzertuan diskoa. Iazko azaroan Gernikako Jaialai pilotalekuan eskainitako kontzertu gogoangarria jasotzen du diskoak. Benitoren repertorioa jaso du diskoak, hemen orduan, kontzertu hartan eman zena, eta, bueno, kantu berrien ondoan aspaldiko eta oso kantu ezagunak tartean, baita doinu instrumentalak ere bere entzuleak askotan entzun dituztenak kontzertuetan, baina inoiz ere grabatuak edo publikatuak izan ez direnak, horiek ere jasotzen dira. Eta tartean, kanta inedito bat, ez nabil ezeren bila izenekoa, hori entzun ahal izango da bertan. Benitok berak adierazi du ez dela izan bilatutako diskoa eta eskerrak eman dizkie bere alboan izan dituen bidelagunei. Gaur gaueko musika zuzenean saioan, Tiktara taldearekin arituko da solasean Koldo Otamendi. Gaueko 10:00 Hamaika Telebistan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Tiktara taldea ezagutuko dugu. 2013 urtetik martxan dagoen egitasmoa da honakoa, musikalki erritmo beroetara bideratuta. Munduko musika lantzen du taldea, territorio ezberdinak bisitatuz beraien doinuetan. Talderen hastapenetan Afroamerikako doinuak landu zituzten batez ere, eta bide horretan Karibeko doinuetan ere sakondu izan zuten. Munduko musika lantzen dute esan bezala, baina beti ere Euskal Herriko begiradatik eta euskeraz. Horiek bait dira Tiktara taldearen zigiluak. Berriki taldearen iraupenuzteko 3. diskoak ikusi du argia, ubera izenpean. Bertan 7 kantu barneratu dituzte, munduko 7 herrialdetako musika ekarriz disko honetara. Bide horretan anitza da disko hau musikalki, baino baduten nolabaiteko referentzia batzuk. Hego Ameriketako musika da nagusi disko honetan, herrialde bakoitzaren karakteristika eta ezaugarriekin. 7 lagunez osaturiko egitasmoa da Tiktara, eta bide horretan makina dira erabiltzen dituzten instrumentoak, perkusioak, bateria, gitarra, basua, trompetak, pianoak eta bestelako musika tresnak erabili izan dituzte diskoa osatzerako garaian.
Grabaketa taldekide duten Inigo Egiaren estudioetan burutu dira, O Brother estudioetan Hernanin, eta bertan erregistratu dira disko honetako kantu guztiak. Zu txikian egindako lana da honakoa, kantu bakoitzari behar izan duen denbora eta behar izan duen tartea emanez. Ubera diskoak badu tematika zehatz bat. Euskal Herritik kanpora joan ziren migranteen abentura kontatzen dituzte kantuetan zehar. Kantu bakoitzean, istorio bat. Bide horretan taldeak lan izugarri egin du dokumentazio bilketan, eta kantuak idazterako orduan Julen Zulaikaren laguntza izan dute. Berak idatzi ditu kantu guztiak bat ezik, Arkaitzek egin duelarik, taldeko abeslariak. Musika zuzenean telebista saioa taldeko zenbait musikariekin elkartu zen pasaen estean eskaini bartzuten kontzertu baten soinu probetan. Bertan grabatu genuen ondoren ikusiko duzuen elkarrizketan, non taldearen musikabidea errepasatzeaz gain, Ubera azken disko honetan barneratuko garen. Esan bezala, gaur, gabeko 10:00 aurrera, musika zuzenean telebista saioa 11 telebistako pantailetan. Era berean, nahieran 11.eus atari digitalean ikus eta entzun dezakezue honako saioa. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu bihar ere informazioa jasotzeko aukera izango duzuela albiste bildumaren bitartez. 11aren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzue datu gehiago ezagutu nahi izanez gero. Ondo izan eta datorren astera arte.